A ver. Kaixo, arratsalde on guztioi, Ainhoa Jimenez naiz, Ordiziko udaleko berdintasun zinegotzia, eta gaur gurekin Josebe Iturrio daukagu, eskerrik asko Josebe gure proposamena onartzeagatik. Ez horregatik. Azken egunetan gure sareetan aipatu dugun bezala, Ordiziako udalak konpromiso sendoa dauka politika feminismotik egiteko. Eta hortan, urrats handi bat emateko asmoz, aurtengoan jabekuntza eskola martxan jartzea pentsatu dugu. Baina, zer da benetan jabekuntza eskola bat, Josebe? Nola azalduko genieke entzuten daudenei jabekuntza eskola bat zer den? Bueno, komplikatua da esplikatzeko, baina aldi berean ere erresa. Orduan, erresengo dugu, bai? Tradizionalki jabekuntza eskolak Amerika Latinatik datoz, edo abjala da herri originarioak Amerika izendatzeko dakaten terminua, eta oso importantea da jatorrian kokatzea, ez? Azken finean, jabekuntza eskolak sortzen dira beste tradizio batetikan, jakintza eta eskolaren beste tradizio batetikan, ez? Orduan, lehenengo gauza da jakintza modu horizontalean sortzea. Hori da elementu superimportante bat, ez? Normalian, eskolatik pasatu garen, unibertsitatetik edo zein zentrutukan, gure jakintza instituzioak, gure eskolak oso vertikalak dira, bai? Dakagu ez, irakaslea dela dakiena eta ikaslea dena ez dakiena, ez? Orduan, orojokile bat eta ignorante unibertsal bat, edo ez jakintasun unibertsal, ez? Orduan, jabekuntza eskola hauek edo baita ere hortik jabekuntza euskeratu egin dugu, baina badator empoderamentu hitzatik, empoderamentu gainera da, ez? Inglesetik hauek oso ondo egiten dute, ostikoak ematen dizkiote hizkuntzari oso ondo, eta empowerment hitza horretatik, empoderamiento hitza. Orduan, sortzen dira horizontalitate horretatik, eta gainera oso politia da, ez? Kasu askotan, tradizio oraletatik ahozko tradizioz datozen edo datorren jendea, beste, estatus bat ematen dio bere jakintzari. Orduan, gehiengoetan esperientziak sortzen dira emakume antolatuen inguruan, bai? Askotan, emakume antolatu hauek, herri originariokoak dira, hau da, indigena, gaizki deitzen diegun indigena horiek, ez? Batu egiten direnak, oso politia izaten da, normalian ez dira bakarrik batzen emakumeen eskubideetaz hitz egiteko, baizik eta biltzen dira edo jabekuntza prozesu hauek ematen dira lerro ezberdinetan, bat izango litzateke gorputza, baina bestea da lurra, gorputza eta lurra batu egiten dute. Bai, gorputza eta lurra, baina gorputza eta lurra ere ulertua batetik herri oprimituek bezala, hau da, ez dugu inoiz ahaztu behar, abjala izan dela, ez, konkistaren gunerik ia potentena, bai Afrikarekin eta Europan bertan ere hitz egin dezakegu herri konkistatuei buruz, baina, bueno, ez. Orduan, batetik hori ez, herri originarioak beraien herriak eta beraien nortasuna alderrikatzen dute, baina gero, bestetik, lurra ikuspuntu ekologiko batengatikan, edo gure hizkuntzean ekologiko batengatikan, baina esango genuke lurraren osasuna ere oso importantea dela, ez? Eta gero, azkenik, kontutan izan behar dugu ere, kasu askotan, emakumeen analfabetismoa edo emakumeen ezjakintasun hori instituzionalizatu egin dela, ez? Orduan, kasu askotan adibidez, jabekuntza eskolak sortu dira, indarkeria matxistari aurre egiten zieten emakumeak, batu egin dira, eta hau da oso politia, zergatik. Lehenengo urratsak beti izaten dira kontzientziazio edo jabekuntza prozesuak. Hau da, batzen gara emakume ezberdinak, kontatzen dugu individualki gertatzen zaizkigun gauzak, eta konturatzen gara, erlatu individual horretan, badagoela unibertsal kolektibo bat. Hau da, badaudela gauza batzuk errepikatzen direla denon historian, ez? Demagun, adibide errex bat, osea, nahi, igual ez, jipoitzen nau, nire senarrak, ez? Eta zure aita. Bai, azkenean, beldur sensazioa, indarkeria sensazioa, gelditzen zaizkizun sekuelak, dazkazun arazoa, erroak berdinak dira. Orduan, hor oso importantea da, horizontalitate horretatik nola hasten dan sortzen jakintza hori, baina jakintza hori esperientziarekin lotzen da. Horregatik oso importantea da, osea,
Jabekuntza eskolaren helburu oso importante bada, jerarkia hori apurtzea, bai? Orduan, kolektibitatea, beti jabekuntza eskola kolektibitatea espresatzen du, horizontalitatea espresatzen du, eta gero, beti helburua eraldatzailea da, edo aldaketa bilatzen du. Aldaketa potente bat. Hau da, nunbait eskola jabekuntza bat martxan jartzen bada, gizarteak nabaritu egingo du aldaketa hori. Hau da, prozesuak sortzen dira. Orduan, guk gehien bat Euskal Herrian emakume asko joan ziren Ameriketara, Abjalara, prozesu horietan parte hartzera edo brigadistak zirelako edo mugimendu ezberdinetan parte hartzen dutelako, eta orduan ezagutu egin zituzten bertako prozesu horiek. Euskal Herrian suerteak izan dugu, badakizue 80. hamarkadan, bai, Abjalan ematen ari ziren prozesu iraultzaileetan, 80. hamarkadan, hamarkada ezberdinetan, zatik prozesu iraultzaileak mantendu egin dira denboran, hango bertako emakume feministekin, hemengo emakume feminista kontaktua izan da, ekarri egin zuten edo importatu egin zituzten estrategia horiek. Kasu honetan, Euskal Herrira ekartzen baditugu, jabekuntza eskolak hibridazio bat suposatzen dute. Beti dago aliantza bat administrazioaren artean eta mugimendu sozialaren artean. Hau oso interesgarria da, zergatik gainera, jabekuntza eskolak normalian, ez badaula kasu berezi batean nahi baduzu gero komentatu ditzazkegu, baina normalian administrazio oso lokalekin daka harremana. Hau da, herriarekin kontaktu zuzena dazkaten administrazioak. Oso arraro izango izateke, Eusko Jaurlaritzak adibidez edo Estatu Espainolak jabekuntza eskola bat martxan jartzea. Badaude kasuak, adibidez, Eudelen badago kasu bat, Birjinako jabekuntza eskola adibidez, politikatuen jabekuntza prozesuak bilatzen dituen, ez? Baina orduan helburua, zen nahi dut, beste modu batean ematen da. Eta kasu batean ere, bada, jabekuntza prozesu hori hau da, normalen, eta ez dukago ondo jakingo duzu Ainhoa, ez? Politika feministetan edo zinegotzi, berdintasun zinegotziak zaretenak askotan oso bakarrik aurkitzen zarete, ez? Osea, zaila da aurkitzea zure herrian edo zure alderdian, normalian, feminismoarekiko ez jakintasun asko dago, ez? Eta askotan ez da intentzio txarrarekin, baina gauzak egiterakoan, ez? Ez dakizu nondik hasi kasu askotan. Orduan, jabekuntza prozesu horiek adibidez oso interesgarriak dira partekatzeko herrien esperientziak. Baina, gure herriko jabekuntza eskolak beti vinkulatuak daude administrazio oso lokalarekin, hau da, udaletxea eta bestetik beste hanka super importante bat izango da herriko mugimendu soziala, mugimendu sozial feminista, bai? Orduan, kasu askotan, jabekuntza eskolak sortzen duena da horrelako koordinazio hibrido bat edo horrelako kudeaketa hibrido bat, bai? Ez da, osea, horre adibidez hortizian badituzue jende oso ona, horri buruz asko dakiena, ez? Informalki nire ataz eta badago jende bat, ez? Sistematizazio prozesuak egin daitezke, zuk ebaluatu dezakezu ematen ari zarena, eta hori oso importantea da, gehien bat administraziorako ez jakin, hitzaldi bat edo kurso bat edo zerbait ematen bada jakitea zein dan jendearen erantzuna edo emakumeen erantzuna, baina oso importantea da talde feministek eta hor txertatzen diren emakumezkoak edo beste gorputz batzuk sentitzea jabekuntza eskolaren parte. Hau da, saiatu behar gara beti horizontalidade hori mantentzen programatzen ditugun gauzetan. Oso politia izaten da, jabekuntza eskola programazioak edo beti mugimendu sozialekin, mugimendu sozial feministarekin, mugimendu feministarekin koordinatzen direnean. Bai, nik uste horre garrantzia handia daukela, ez? Esaten nahi zean hoi, bestela azkenen ematen du administrazioa gainetik daula proposatzen dola eta beste maila baten uzten ditula eragile horiek eta guztiz kontrakoa izan behar du gaine, ezta? Beraiek daude oso jakitun gai hauetan, lan handia egiten dute
mugimendu pila bat antolatzen dituzte eta oso garrantzitsua da ikaskuntza, irakaskuntza horizontal hori. Ezinbestekoa. Bai, hau da alternatiba bat. Pentsa, zenbat emakume atera dira unibertsitatik edo eskolatik, errebotatuak. Orduan, hau da beste modu bat. Eta oso importantea da jerarkia hori, vertikalidade hori erabat apurtzea. Eta gainera, jabekuntza eskolak badu zerbait oso polita, eta da, ez duela bakarrik, tailerretan pentsatzen dugu hitzaldietan, baina ez, jabekuntza eskolak modu berean sortu ditzazke prozesuak. Denboran mantentzen diren prozesuak. Nun, zuk sortu dezakezu puntualki etorriko da pertsona bat, kanpotikan hori oso interesgarria da ere, sareak sortzeak, konexioak, adibidez, Gipuzkoa mailan. Kasue jabekuntza eskola bat Tolosan, eta kasue beste jabekuntza eskola bat Urola Garaian. Dago, adibidez, Donostiako emakumeen etxean, dago ere jabekuntza emakumeen etxeari lotua, badago jabekuntza eskolaren ideia hori, ez? Orduan, binkulazio horiek izatea eta kontaktuan egotea ere sortzen duena da ordizin sare bat sortzea, ez? Baina adibidez, jabekuntza eskolari lotua, oso interesgarriak, demagun, sexualitate taldeak. Sexuari buruz hitz egingo dutenak, baina ez hitzaldi bat edo tailer bat egingo dutenak, baizik eta denboran zehar mantenduko diren taldeak. Indarkeria matxistari aurre egiten dioten taldeak, adibidez. Orduan, hauek izan dezakete dinamitzatzaile bat, pertsona bat, normalian onena beti da gaiarekin esperientzia zuzena edo harreman zuzena izan duen pertsona bat. Ez, indarkeria matxista lantzeko? Indarkeria matxistatik atera den pertsona bat, bizi izan duena, kasu askotan ere izan daitezke adibidez, psikologak, psikologa horiek egin dituzte laguntza lanak, erderaz akompainamiento lanak, binkulatu daitezke jabekuntza eskolara adibidez zerbitzuak, ez? Askotan erresagoa da emakumentzako zerbitzuetara iristea jabekuntza eskolaren bitartez, gizarte zerbitzuetako bitartez baino, zatikan, naiz eta gu ez, saiatzen gara gizarte zerbitzu, ez, duin batzuk ematen, askotan oso estigmatizatuak daude zerbitzu sozialak, ez? Emakume askori kostatzen zaie zerbitzu sozialetara joatea. Aldiz, jabekuntza eskolara joaten bazara, eta hor badakazu adibidez, abokatu bat edo psikologa bat, gaian aditua dena, baina kontuz, aditua beti esperientzialki, Osea, ez da pertsona bat, masterrak ematen dituela indarkeria matxistari buruz, edo, osea, hobeto da adibidez, abokatu bat, guardiak egiten dituena, eta ondo ezagutzen duena, periplo guztia, eta emirezaken laguntza hori gertukoa izan eta erreala, edo adibidez, kasu askotan oso ondo funtzionatzen dute emakumeak, prozesua bizi izan dutenak, gogoak dituztenak beste laguntzeko eta parte hartzeko eta herrian aldaketak sustatzeko, eta oso interesgarriak dira prozesu horiek martxan jartzea. Horrela egiten da jabekuntza eskola. Bai, bota. Pentsatzen neon, ez oso garrantzitsu dela esaten duzun hori, azkenen esperientzitik komunikatzea. Ez da igual, azkenen horrek ere jerarkia bat sortzen dozu zaudenen, zuk asko ikasi dezu, asko dokumentatu zeak gai baten ingurun, baina ez zaude benetan, ez dezu benetan hori bizi, ez zea benetan hortaz inguratu. Orduan, gai teoriko bat azalduko dezu, baina benetan ez dezu igual lortuko pertsona horiekin konektatzea. Eta benetan bizi dezunen, esperientzetik hitz egiten naizean, bihotzetik hitz egiten dezunen, benetan ez, konexioa lortzen da eta horrekin zoaz aurrea. Nik ez dakit, osea, feminismoan sartu garen pertsonak, eta ni pentsa, osea, pasatu ditut prozesu guztiak, ez? Egin ditut masterrak, naiz hitzaldietara, naiz jabekuntza prozesuetan, ez? Azkenean, horrelako prozesu batean sartzen zarenean, zure bizitza aldatu egiten. Osea, era bat, ez? Orduan, etortzen bada pertsona bat, izan daiteke, momentu batean interesa badago jabekuntza eskolan, gai konkretu bat, lantzeko maila teoriko batean, eta pertsona espertu hartzea, bale, ondo, jabekuntza eskolak horrela erabaki delako. Baina interesgarriena da beti,
prozesu horiek bilatzea. Nun izango ditugun pertsonak, benetan, larrutikan pasatu dutenak. Benetan, ezagutzen dutenak prozesu hori, ez? Azken finean, hori da, fundamentalena, benetako jabekuntza eskola bat, ez da indonesan, bilakatzen da etxe bat, bilakatzen da herriaren toki bat, bilakatzen da prozesuak sostengatzen dituen elementu super importante batean. Orduan, adibidez, adibide asko daude, baina adibidez Ermuan oso importanteak izan dira, Eibarren oso importanteak izan dira emakumeek indarkeria matxistari aurre egiteko. Jabekuntza eskola esker, Eibarren sortu zen, indarkeria matxista bizi izandako emakumeen talde bat. Hau oso zaila izaten da. Olako talde bat sortzeko, indarkeria matxista lehenengo pertsonan bizi izan dugun pertsonek, ostras, zure herrian, esatea, emakume maltratatu bat, naiz, eta publikoa ditea, normalian estigma dakar, orduan pentsa noraino ematen dizun indarra jabekuntza eskolak. Edo adibidez, Marien etxea, eta ezagutzen duzun, Basauriko, emakumeen etxea, baina jabekuntza eskola bat bezala hasi izana, ere, ikusten baduzu tokia, ara joaten bazarete, da superzentrala, pentsa, ordizian, Barrena Jauregia dakan zentralitate hori, emakumentzako izango luke jabekuntza eskola, ez? Gero bezetik ere esan behar nuen, ja ez dagitzen momentua, nik uste lehen bailen hobeto, ez? Jabekuntza eskolak eta emakumeen etxeak oso lotuak daude. Interesgarria da, jabekuntza eskola adibidez, interesgarria da toki bat izatea. Bai? Fisikoki identifikatzea toki batekin. Alba da toki zentral bat, zergatik. Askotan, herriko periferietan jartzen ditugunean gauzak, zer gertatzen zaigu, gainera zuek pentsa ez, gu pentsa, ordiziak izan du historikoki goierriarekiko zentralitate bat, ez? Bai Zaldibi, bai kompetentzia egiten, baina berdin zaigu, sartuko, baina beti izan du ordizi ez, bai Ataun, bai Lazkao, bai dare hor beste herri batzuk, auzok, badaude hor, ordizira jotzen dutenak, ez? Orduan, garraio bideak eta zuk jartzen baduzu eskola periferian, emakumezkoen gehiago kostatzen zaie iristea periferia batetara zentralitatera baino. Askotan, eraikinak eta kristonpelea egoten du, eraikinak, baina oso politia izaten da ere okupazio sentsazio hori. Hau da, geroz eta gehiago, ez, hartu eraikin zentral bat, eta emakumez betetzea. Zarigan, ez gaude ohituak, baina, adibidez, musika eskolan Barrenan edo ordutegietan guraskiez horko plazan, umeak jaso behar direnean edo emakumeak ikusten ditugu, edo umeak eraman behar direnean emakumeak ikusten ditugu, ez? Baina gero, orokorrean, partaidetza gizonezkoek hartzen dituzte toki zentralak, ez? Gizonezkoak hartzen dute zentralidade hori, orduan. Emakumeak ez diran joaten umeak ustera edo hartzera, baizik eta beraiek egotera eta espazio bat okupatzera, horrek kriston garrantzia daka, kriston garrantzia. Bai, ez, egia da, ematen da zer oso simplea dela, baina ze garrantzi dauken, ez da, eta kanpo ateratzen badezu da beste behin, ez da baztertzea, baina benetan ez diozu ematen igual dauken garrantzi, ez, zuk benetan jartzen baldin badezu, esaten duzun bezala, leku zentral baten, bisualizatzeko ere oso ezberdina da, eta asko gustatu zait aipatu dezunen, erabakik hartzeako jabekuntza eskolak erabakitzen du, hau da, bertan partegean guztik erabakitzen du, talde sentsazio hori eta elkarrekin erabakik hartzeko aukera hori. Eske, Ainhoa, pentsa, jabekuntza eskola bada kriston aukera, berdintasun politikak eta ez bakarrik berdintasun politikak, baizik eta herri politika beste modu batean egiteko. Orduan, aukera ematen dizu herriarekin, mugimendu sozialekin, lan egiteko batera. Hori kasu askotan gertatzen da, adibidez, herriko jaietan, seguraski ordiziko jaietan, sentsazio hori dakazue. Herria asko inplikatzen da, ez? Izango badaude hor eragile batzuk, ez? Eragile hori gabe ezin dira herriko jaiak egin. Edo ezin dira, hori da azken finean jabekuntza eskolarekin gertatzen dana, ez?
Sortzen da modu bat, baina ez bakarrik herriko jaiak antolatzeko, baizik eta gero bestetik arazoak detektatzeko, oso erabilgarria izan daiteke ere, ez erabilgarria baizik eta jabekuntza eskolan parte hartzen duten emakumezkoek eta mugimendu feministak nahi dutelako, adibidez, kanpainak diseinatzeko, kanpaina zuzenagoak, azken finean emakume horiek diagnostikoa ematen dizute. Esaten dizute zer dan herrian gertatzen dana, zer dan beraiei gertatzen zaiena, zer da beraientzako importantea da. Orduan, berdintasun politikentzako izate jabekuntza eskola bat, azken finean da, herrirako ate bat irekitzea. Eta ate hori bidirekzionala da. Zuk programatu dezakezu zerbait. Udaletxe bezala, jabekuntza eskola. Eta gainera horretarako da ere profesionalak. Horretarako dakazu jende bat, dakiena, zeintzuk izango diren, adibidez, momentu honetan, oso interesgarria da, adin txikiko erasoak, nik esaten dizu beste egunean, dago tipa hau egiten duena oso ondo. Eta beste gauza bat esan behar dizun, edo adibidez, uztartzea prozesu politikoak eta jabekuntza prozesuak plazerrarekin, adibidez, badago klaun bat, egiten dituenak tailer batzuk superronak, edo egiten dituenak, eta orduan guazen ere, plazerra uztartzea. Ez ezagun beti, hau askotan gertatzen zaigu, emagun mezuei ez, ez ezagun beti drama, dena egin lanaren militantzia eta Euskal Herrian dakagun militantziaren kontzeptua oso sakrifikatua da, ez? Orduan, gure jabekuntza eskolan parte hartzen duten emakumezkoak, edo parte hartzen duten pertsonek, egin behar dute edo lotu behar dira ere bai plazerra ere sentituz, ez? Berdin behar da, zinera joaten zaren zarenean edo itzaldi polit bat edo kontzertu polit bat horrelako gauzak ere, jabekuntza eskolan ere askotan festak egiten dira. Momentu batean ere, festa bat zerbait polita. Gero, jabekuntza eskolaren beharrei buruz hitz egiten badegu, eta hau bai da superimportantea, ez? Zer behar du? Bueno, behar du materialidade bat. Lehen esaten duena, ez? Toki fisiko bat, aurrekontu bat, beti, hau da superimportantea, eta horrela, gaudentzuk biok hemen badirudi, ez? Gure arteko elkarra. Politikariei beti abisua nik egiten diet, askotan, ez? Berdintasun teknikaria izan nahi zenean, kontuz martxan jartzen baduzu prozesu bat. Eta materialki ez badizkiozu baliabideak ematen, herria asarratuko zaizu. Osea, sortzen baduzu jabekuntza eskola bat, eta ez badizkiozu baldintza materialak ematen, asera-aseratikan, argi esan behar da, zer dakagu eskuartean, ze aurrekontu dakagu, gutxi, asko, ez, osea, baina, begira, hau dakagu, toki hau dakagu, eta gero, oso importantea, langilea egotea. Osea, hau da, normalian gainera pertsona hibrido bat. Mugimendu sozialetik ateratakoa, herria ezagutzen duena, eta baita ere administrazioarekin sarrera bat duena. Gaitasuna duena kudeatzeko. Eta gero, adibidez, esaten dizuna lehen, ez? Oso polita izaten da, emakume askok baldintza ekonomikoak emakumeak enpobrezitua gaude, ez gara gu berez pobreak, ez? Keldu dizkigute gauza asko, ez? Orduan, jabekuntza eskola ere ekonomikoki baliogarria bada prozesu horietan emakumeen lanak balioan jartzeko eta adibidez hor dizin superinteresgarria izango litzateke emakume baserritarren inguruan adibidez, ez? Hor, baserritan dauden emakumezkoak, oain COVID-19 zelako konfliktua ordiziko plazarekin eta merkatuarekin, ez? Emakume horiei sarrera bat ematea duina, ez dut esaten, oain prozesu bakoitzeko kontratako dugu emakume bat, eta ez dutako erreala, ez? Baina bai, lanak diruarekin ordaindu. Badago pertsona bat antolatzen baduela zerbait, oso importantea da balio ematea. Eta hor gero, zer da beharrezkoa adibidez, gaiak, izan daitezke oso ezberdin. Horretarako oso importantea da kontutan hartzea zeintzuk diran interesak, ez?
Adibidez, nik Tolosan, lehenengo gauza egin nuena, nik beti deitu izan nion, gainera gola esaten nuen, oso grazioso izan zen. Ditu nion taller trampa bat. Horretan, nik 2007an sartu nintzen Tolosan, bilgune feminista zegoen talde politiko bezala, baina ezkerra bertzale guztia ilegalizatua zegoen, eta noski bilgune feminista oso kabreatua zegoen udaletxearekin, ez? Orduan, nerekin biltzen ziren, ni mugimendu feministatik netorren, baina printzipioz, ez zeuden emakume taldeak, ez bakarrik bilgune feminista, eta gainera hori, ez politikoki oso egoera. Orduan, sarea sortzeko zer okurritu zitzaidan. Dantza afrikarren tailer bat martxan jartzen. Izan zen, gainera horrela, aurkeztu nuenean, esan nuen hau tailer trampa da. Eta horrean, zan, logikoa zen, behin, nago bestuak gaude lanez gainezka, eta bain deitzen bazaituzte, prozesu politiko sakon bat egiteko, segurazki arrazoi osoarekin, porkulo bidaltzea, porkulo bidaliko diazue, eta bale, hilabetean egingo dituzue 3 saio dantza afrikarrenak, baina hilabetean behin ni etorriko naiz eta txapa bat sartuko dizuet. Horregat izan trampa, ez? Dantza afrikarrak txaparekin. Eta oso politia izan zen, tratua izan zalako. Eta nire helburua bazan ere beste pertsona bat ez izatea. Osea, ni izatea, ni nintzalako herriko berdintasun teknikaria. Eta nahi nuena zen, emakume horiekin, sarrera zuzen bat sortu berdintasun zerbitzura, ez? Eta sortu zen, handikan izan zen enbrioi hori. Zuen kasuan, zuek badakazue berdintasun komisio bat, edo barrakazue batzorde bat, edo orduan, hor badaude emakume batzuk, nun oso importantea da ikustea zer sortuko dan emakumeak erakartzeko, eta sentitzeko jabekuntza eskola hori beraien parte badala. Hori oso garrantzitsu iruditu zait lehen aipatu dezunen dramatizatzearena, ez da, ze askotan, esaten dezun hori lotuta dantza afrikarren ideia horrekin, pixkat aixiarekin lotuta, askotan gure buruari hortako baimena emateko ere guk jartzen dizkiogu trabak, ez da, orduan, zetzaile gure nola iritsi momentu baten esatea, behitu, aukera eman behar diot nire burui, hontan parte hartzeko eta empoderatzeko eta benetan disfrutatzeko, bestik ez badare, eta gero trampa horrekin zuk esaten dezuna, ikasiko deula empoderatzertan, baino garrantzitsu iruditzen zait, guk ere gure burui baimena ematea, hortan. Zuk pentsa adibidez, feminismo komunitarioa, Guatemalako feminismoa eta horrela, emakumeak originarioak, hau da, indigenak direnak, ez? Askotan, beraien tailerretan, osatze tailerrak egiten dituzte, ez? Osasun tailerrak, beste modu batean. Osasun tailerrak, ez da tailer bat, egun bat egiten dana, baizik eta batu egiten dira egun asko. Eta zer egiten dute? Ostras, lan pilo bat egiten duten emakumezkoak, pentsa zelako antolaketa, lortzen dute umeak zaintzen dituzten pertsonak, beste baten eskuetan utzi, bildu egiten dira, eta egiten dutena da, kafeak kendu, lo egin, adibidez hori Lorena Kanalek kontatzen zigun, bapatean emakumezkoak igual 16 ordu jarraian egiten dutela lo, hola, deskantxatu, masaje pilo bat, ukenduak eman, hauek ere rollo ekologikoa eta lurraren loturarekin eta hori asko zaintzen dute. Orduan, elkargune bat, nun lortzen dute lana, gainera, lan ez ordaindua eta ez baloratua. Orduan, balioan jartzen da, zadigan, azkenean da, zuk imaginatu, ez? Hartzen badituzue bost egun oporrak norentzako, ez? Orain, bost egun, batu egingo gara Ordiziako emakume berdinak, eta egingo dugu osatze tailer bat. Nik hau egin dut, da pasada bat. Bai, da pasada bat. Janari adibidez dieta aldatu, ez? Kendu kafea, azukrea, osea, estimulante guztiak kendu, batu emakume, hola, giro polit batean, eta Ordizian hori badago, ez? Giro polit batean, asko hitz egin, terapia, osea, terapia kolektiboa,
baina egon gabe hor psikologa bat esaten dizuna, baizik eta masajeak eman, zuaitzak besarkatu, nik hori ere egin dut, eta askotan ere, begira, kasu horretan, nik nire prozesuan oso importantea izan zen, abuso sexualak, indarkeria ateratzeko. Ginean, militante feministak, txango nuke gainera puntakoak, hau da, Euskal Herri mailan topatzen ginenak bileretan eta beti gaudenak, ez lehen esaten izuna, militante horrekin, ez? Eta bapatean, eseri 5-6 egun eta kontatu, ez? Eta hasi zure bizitza kontatzen edo zure harremanak, ez? Oso importanteak ere, ez? Asko hitz egiten genuen, hori, indarkeriaz, gainera, pasada batzen, itenak denokan pasarte bat, osea, etzan, denei ateratzen zitzaigun. Gero, harremanetaz pilo bat hitz egin genuen, pilo bat. Bai, elikadurari buruz asko ere bai, nola zer jaten dugun, nola zer ritmo, zer bizitza erritmo eramaten genituen, gure artean ukitzea adibidez, ez? Masajena. Osea, ez zegoen masajista profesional bat, osea, zegoena zan, nik orain zuri masaje bat egiten dizuta, honek ze ondo egiten ditu masajeak. Eta, orain zaldaketa, orain trukaketa nik emango dizut, eta igual batek erakusten zion besteari, maila horizontalean. Orduan, prozesu horiek ere oso importanteak dira. Osea, oso horregatik esaten dizut, kontutan izan da guztuk esan dizuna, ez? Emakumezkoak askotan, gainera, ez da baloratzen egiten dugun guztia. Tarte hori hartzea, deskantzatzea, plazerrarekin, ere beste batzutan ekarri dezakezu superteoriko bat, Bai. Oso ona izaten da, oso ona, herri batetara, eramatea teoriko puntal bat. Eta hori nola lortzen da? Lortzen da sarei esker. Emagun, zaudetela Tolosarekin harremanetan, zaudetela Urola Garaiarekin harremanetan, Donostiarekin harremanetan. Eta datorrela, adibidez, Lorena Kapnal bat. Lorena Kapnal da, Guatemalako feminismo komunitarioko tipa zoragarri bat, edo Lolita Txabez. Zentzu horretan esaten dizut, ontaz ari garelako hitz egiten, eta orduan, harremanetan bazaude, lehenengo gauza da, enteratu egingo zaretela, hortxe dagoela. Beste bat, harremanetan bazaude, zer lortu dezakezu? Ez dakit, beste herritik pertsona bat ekarri gastuak partekatuz. Askotan oso izaten da ere, herrietan eta ez, jendea etxetan sartzen da. Osea, edo ez, pentsio batean edo norbait mugitzen da eta uzten dio bere etxea. Eta kontaktua, osea, dakazu pertsona bat 3 egun edo 4 egun zure herrian, dala puntala, emagun, ez dakit, Angelina Jolie bat aktorea bezala, pentsalari bat edo horrelako zerbait oso puntala dana, eta herriko jendearekin hartu eman zuzena izaten, ez? Bere hitzaldi edo bere tailerretatik aparte. Eta gertutasun hori sortzen, horizontalidade horretan sortzen. Orduan, jabekuntza eskola batek hanka asko izan behar ditu. Baina, beharrezko elementuak, beti, espazio fisiko bat, zuk imaginatu programatzen ari zarela, egun batean nikutxean, beste egun batean barrenan, beste egun batean polikiroldegian. Hori egin daiteke, badibidez, autodefentsa tailerra badakazu, eta ez dakitez, ez badago tokian, eramaten duzu beste toki batetara. Baina denbora guztiak itinerantzia horretan bazaude, jendeak erreferentzialidadea galtzen du. Eta indarrak entzen diozu, ez da, iruditzen zai garrantzitsua dela identifikatzea eta emakumeak identifikatzea, hau gure espazioa da, sentsazio hori esatea, benetan balioan jartzen gaituzte, espazio bat daukeu, non gainean jendeak ikusi egiten gaitun, lehen aipatzen zenun hori, ez? Dezagun, barrena baten espazio bat egongo balitz, ez da bakarrik emakumeek ikusten dituzula, ume jasotzen, merienda ematen, ez, ikusten dituzu benetan dikoztela, beraien denbora, beraientzako inbertitzea. Eta zenbait kostatzen zaigun hori askotan, ez da? Bai, eta jendeak joaten da, askotan joaten zara, gainera adibidez, baliabidea jarri, ez ordenagailu batzuk jartzen dituzu. Orduan, jendea askotan joaten da, naiz eta ez egon programatua ezer, beraien bilera kara egitera, korreo elektronikoak han begiratzera, lan egitera, porque emakume askok ezin dute lan egin etxean. Osea, ez dute lasaitasun hori. Orduan,
ez, elkargune hori, adibidez, niri okurritzen zait, toki poli bat, ez dakit orain nola egongo da, baina lehengo ambulategia gero gaztetxe izan zana. Lehengo ambulategi hortan guain hotel bat iken nahi bide. Hotela montatzen nahi bide guain. Ze pena. Bueno, baina horrelako eraikin bat, esan dut daiko zentrala dana, eta gero oso importantea, nahiz eta tontakeri bat dirudien, baina oso importantea da dekorazioa. Hau da, emakume toki bat beraientzako egiten dutenean, espazio hori paretak, leihoak eta kanpoko paretak hitz egingo dute. Zuen kanpaina guztiak ez dira galduko. Ez da, egiten dituzula lau flyer banatzen dituzula edo buzioneatu egiten duzula, baizik eta egongo da herrian espazio zentral bat nun estetika berezi bat emango den. Ez dena emango herri osoan. Nun hon ikusiko dira, adibidez, paretetan, adibidez Donostian oso importanteak dira, eraso matxistaren aurkako pankarta handiak, ez? Herriko, hiriko toki ezberdinak hartzen dituzte, ez? Maria Enea Basaurin, kanpotikan ikusten baduzu, ja konturatzen zara oso lila dela, hor emakumeak daudela, kanpotikan panelak, nola dira, pendoia handiak, ez? Hori oso importantea da, hor gelditzea. Eta gero adibidez, soporta izan daiteke gauza askotarako, adibidez. Kanpainak egiten dituzu indarkeria matxistaren kontra, ez? Adibidez, guk egiten genuen Tolosan, oso baliagarria da. Gida bat, zer egin, nora jo. Eta gainera, azken finean, kontu askorekin ibili behar gara, askotan, indarkeria matxista kudeatzen denean, adibidez, epaitegien bitartez edo, askotan ez, beti biktimizazioa ematen delako. Orduan, oso importantea da, emakume bat, salaketa jarri baino lehenago, edo prozesua ireki baino lehenago, klabeak dira jabekuntza eskolak eta emakumeen etxeak. Klabeak. Orduan, lehenengo gauza, informazio eskura izan. Osea, han egotea, ordizin, ze baliabida daude. Zeintzuk dian gaina zuen psikologa feministak, edo abokatu feministak, edo zein da taldea, kontaktuan jartzeko taldea, zein da itinerarioa, zein da aholkua, osea, nola egin, ez? Askotan, ez jarri salaketa zuzenean. Lehendabizi zerbitzu sozialetara joan. Gizarte zerbitzuetan ia berze baliabide dituzu. Baliabideak eta eskuratu eta gero orduan igual pentsatu salaketan. Informazio hori eskura izan. Gero, adibidez... Emakume jakitea puntu bat dauketela nun jo dezaketen konfiantza giro baten eta benetan lagundua izango dana. Eta udalak atera duen informazio guztia ez da galtzen. Osea, han dituzu, pentsa, egiten duzula sexualitate gida bat. Egiten duzula edozein kanpaina. Eta gainera, jabekuntza eskola izan da, seguraski kanpainei sakontasun gehiago emango diezue. Hau da, alimentazio bat ematen da. Gero beste bat, kondoiak adibidez, superimportanteak. Antisorgailuak eta kondoiak egotea. Toki bat, mundoainik gauden. Zu irakasleak bezala, eta badakizu adibidez, eskoletan, ez, niri gertatu zen zait, etikako irakaslea naiz, eta gazteek, ez, askotan, herrietan, harreman sexualak dituzte, kondoi gabe, lotxa ematen dietelako eta arazo larri bat dalako, kondoiak erostea herrian. Egia da, bai. Bai, eske oso importantea da. Eta gainera, eraikin babestu bat, nun, eta hau, igual izan daiteke ja, ez, azkeneko puntua, baina, nun, emakume oso ezberdinak batzen diren, izango dituzun, emakume gazteak, helduak, migranteak, pertsona ez normatiboak, aniztasun funtzionala edo, ez, azkaten pertsona LGTBIQak ere, osea, nun ematen den aniztasun hori, neska gazteak sartzen dira beste modu batean, jartzen duzu hor kondoien estoa, eta hartzen dituzte, osea, arazori gabe, ez dagoelako epaiketarik, bai? Eta kasu askotan, egon daiteke zure amaren laguna, baina hartzen dituzu lasaiago denda edo herriko farmazian baino. Eta besteak dira, gainera. Eta iniz ikusten guain jendea jarraitzen nahi zaigula eta hemen pare bat galdera planteatzen dizkiate,
zure ustez ze izango litzeken, eta bueno, pixkat azaltzen ari gara, jabekuntza eskolan martxan jartzeko eman beharreko lehenengo pausok, eta zeintzuk lirateken erronka handienak jabekuntza eskola batentzako. Begira, lehenengo pausua izango litzateke horrelako erritual importante bat. Nun ematen dan horrelako asanblada bat, nun joan daiteken pertsona bat ere, kanpotik laguntzea, esperientzia, orain online egiten ari garena, horrela, gertutikan, ni gaina interes asko dakat hor dizit jabekuntza eskola bat egiteko. Orban, dinamizatzen, hor ere hor dizin oso jende hona dazkazue, prozesu parte hartzaileetan informazioa ateratzeko, eta gero, oso importantea inoa, oso modu zintzoan, udalak esatean, zeintzuk dira baliabideak. Osea, udalak ia pentsatu behar du, zeintzuk dira eraikin posibleak. Zenbateko aurrekontua izan dezaken. Osea, hori da superimportantea. Gero, erronken inguruan hitz egiten dugunean, eta ja pasatuko naiz intersekzionalitatearen puntura, oso importantea da, kontuz, jabekuntza eskola bat martxan jartzen dugunean, emakume kontzeptua, bera, oso polemikoa da. Zergatik. Normalian, eta hau gertatzen ari da, beste maila batean, eta nahi da gero sartu gaitezke debate horietan, baina normalian, identifikatuak sentitzen direna ja, dira empoderamentu maila bat dutenak, ja, orduan, edo alderdi politiko batean daudenak, edo ja taldetxo batean daudenak, edo ekintzaileak direnak, orduan, oso importantea da akzio positiboa kontutan izatea. Zer da akzio positiboa? Akzio positiboa berdintasun politiketan da, zuk lan egin dezakezu transbertsalki eta horizontalki, baina akzio positibo bat da, identifikatzea behar berezi bat demagun. Guazen, ordizitik migranteak, edo pertsona razializatuak, edo euskerarekin arazoak dituzten pertsonak, edo izan daiteke, guazen identifikatzea. Guazen ikustea hemen ordizin ze beste komunidade dauden. Adibidez, komunidade hijitoak, magrebiak, horrelako komunidadeak. Eta horretarako akzio positiboak egin behar dira. Adibidez, igual oso harrare ditzen zaizue, baina askotan, ramadamen mobidan, laguntzea, edo ordutegi bereziak jartzea. Adibidez, Anoetan, Tolosa ondoan dagoen herri hori, Anoetan, baina herri txikietan gauza oso politak egin daitezke, badago komunidade bat, gainera saharauiak, marrokiarrak, eta hori beraien artean, ez dala. Bueno, neri deitzen zidaten oso ordu berezietan, igual, arratsaldeko 3:00 joaten nintzenia bazkaldu gabe, zalako eskolako ordutegia. Momentu bakarra, nun emakume batzuk altzuten joan, Eta gainera, egiten zen oso polita, implikatu egiten zen, emakume marrokiarrak eta saharauiak implikatu egiten ziren, eta egiten zuten merienda prestatu. Kedako modu, baina prestatzen zuten merienda. Eta juten ziren, ez naiz egon espazio, hain herri txiki batean. Espazio superranitza, emakume oso gazteak, emakume helduak, saharauiak, marrokiarrak, euskeraz hitz egiten zutenak, ez zutenaz hitz egiten. Gero adibidez, hizkuntzarena da oso importantea, Nola kudeatu, xuxurlariak jarri, oso politia da emakume ezberdinak borondatez lan hori egiten dutenean, euskeraz egiten duzu, baina dazkazu beti, itzulpen izan daiteke, erresa izaten da, pinganilloak irratiarekin eko merke izaten dira, edo bestela xuxurlariak, eta hizkuntzari tokia eman beharko da itzaldia, mantxoago behar bada, itzaldia edo tertulia. Bueno, hori da superpolita, adibidez, horrelako zerbait egitea. Eta adibidez, nola iritsi horreaino, Zenik ikustet, hor ja, talde badaukezu, non aipatzen dituzun emakume hauek pixkat urrutigo daudela guk ikusi ditzakegunetatik honekin lotuta, hau da zuk esaten duzu, herriko talde feministak, edo horiek ja, badaude, beste bide bat indute eta sortzen badeu eta deialdi bat iken badeu jabekuntza eskola martxan jartzeko, ziur nau, ordizin badagola oso talde potentea, hortako preste ongo litzekena baino.
ze interesgarri edan eta ze beharrezkoa zuk aipatzen duzun beste alderdi hori. Nola iritsi emakume migrariengana, nola iritsi aniztasun funtzionala duten pertsona horiengana, nola adierazi beraientzako ere badala, denontzako leku edala hori. Bueno, hor bidez berreinak daude, ez? Bat adibidez da, asanblada horretan, egiten dugun asanblada horretan, gure eragile potente horiek, ez, vanguardia bezala funtzionatzen duten horiek, ondo, herria zuek ondo ezagutzen duzue, identifikatzea ze komunidade dituzuen. Osa, zuek badakizue herrian, ez, igual ez daude antolatuak, baina ze aniztasun dauden, ez? Badibidez, komunidade hijitoa ziur dagoela, ni negoenean, zegoen. Senegaldarren komunidadea, seguro dakazuela. Marokoko jendea, seguro dakazuela. Saharabiak, segura eski aniztasun funtzionala duten pertsonak. Orduan, horietara lehenengo identifikatu, ez? Eta iaber norbaitek ezagutzen duen. Adibidez askotan, hor izango duzue 11 adibidez. Osea, hor badakazue jende bat, hor txedabilena. Orduan, lehenengo identifikatu. Eta gero, bereziki, beraientzako interesgarriak diren gaiak planteatu, adibidez. Komunidade hijitoa. Dago mugimendu feminista. Hijitoen mugimendu feminista, supergainero bat. Dago talde antolatu bat, AMUGE. Maila estatalean dago Gitanas Feministas por la Diversidad. Dirala supergaineras. Eta gainera, hori ditzen badiezu, oso nengu, berazingo dizu, Baina, oso nahi, blancas, paias, osea, sortuko dute, osea, askotan behar dugun kritika hori ere, ez? Kontuz, hau oso importantea da, prozesu feministetan sartzen garenean, ez da bakarrik esateko, mundua oso gaizki dago, baizik eta errebisioa suposatzen du, zure burua ere, zalantzan jartzen du eta eraiki egiten zara, ez? Orduan, emakume hauek, hijitoak adibidez, ikertzen duzu hitzaldi bat. Hitzaldiak hartzen duzunean, difusioa berezia izan behar da. Hau da, talde feministan, emakume horiek, horregatik esaten duenan importantea dela, herri mugimendu hori, ez? Hauzuei horietara jun, komunidade horietara jun, aizue, eskolan adibidez. Nik horrelan egiten dut eskola batean, badago komunidade digito zoragarri bat, ez? Eta gainera eskolan nahiko arrazakeria, osea, konturatu gabe, eskolan oso arrazistak gara, ez? Osa, oso instituzio estandarra da, ez? Orduan, haren nik konfinamenduan, komunidade egitu honi, ume talde batekin konfiantza zortu nuelen da bizi, eta esan nien, ez? Instagram bitartez, Gitanas por la Diversidad, Gitanas Feministas por la Diversidad honek, zuzen bat egiten zuen, eta ikusten zuenak 10 bat jarriko nion. Eta ikusten zuten denek. Eta gustatu zitzaien pide bat, eta askok mutilak ziren, ez? Eta askotak dugu daukago aurre iritzi hori, nun, hijitoak matxistagoak diren, eta batean beste diskurtso bat nun, alduntzen dien eta kultura, beraien kultura balio jartzen duenean, herri zapatu bezala aurkezten direnean, oso polita da, ez? Eta oso potentea. Gero adibidez, badago tipa bat, Jasartza Mandi, tipa hau telebistan ere agertu da, feminista dana, eta beloa eramaten duena. Eta gainera, bera eta imana da, eta pila bat kontrolatzen du koranari buruz. Eta horrean, daka diskurtso bat, oso potentea, guk adibidez tolos kontrolatu genuen hitzaldi bat berarekin, bera, beloa eramaten zuen, beste batek ez zuen eramaten, eta bien artean elkarrizketa bat, eta izan zen superpolita. Zer digan, beraien artean debatea zen oso lasaia, errespetu osoz, biak feministak bezala errespetatzen ziren, eta sortu zen horrelako, ez, gune seguru bat. Gero, bidez, aniztasun funtzionala. Dago dokumental superkainero bat, eta izena Yes We Fuck, nun alderrikatzen da sexualitatea, ez? Aniztasun funtzionalan sexualitatea. Eta hortikan tiraka. Sortzen da diskurtso superpolit bat, aniztasun funtzionalari buruz, eta agertzen dira, adibidez, hiri batzuetan sortu dan aliantza, feminismoa eta aniztasun funtzionalen arteko, transfeminismoa eta aniztasun funtzionalen arteko mugimenduetan, non adibidez, ja ez da ezer programatzen, baldintza materialak ez daude. Hau da, espazio bat, ez badaka ramparik. Ezin egin ramparik gabe. Espazio bat,
adaptatzen da adibidez pertsona gorrentzako. Guri gertatu izan zaigu performance bat, soinuan oinarrituta zegoen performance bat, pertsona gor bat idaztea esatea, ke karajos gainera zerre, bera nahi zuela etorri eta nola adaptatu behar genuen. Izan zen superpolita, zatikan performance egiten zutenek, ja ari ziren lan egiten aniztasun funtzionaleko taldeekin, foros de vida independiente deitzen dana, eta jarri zieten bafle batzu, horrelako tabla bat, eta esan zuten, hau da zure tokia. Eta gainera zen performance sexual bat, ez? Eta horrean, eseri zan, eta nesko bat zan, eta esatzen, eseri bertzara hemen, eta gertu, osea, ez, alua gertu izan behar duzu tabla ontatik. Eta tipa, osea, esakizu nola eskertu zuen adaptazio hori. Horrean, zaindu behar da asko hori, eta gero hori da akzio positiboa. Bilatu jendea, programatu bereziki. Osea, eta gainera, ez izatea itxia, hau da, ez da emakume arabiarrentzako tailer bat, da, denok informatu behar garelako ontaz. Eta ikusi behar ditugu, zein dira emakume txuri, klase erdiko, emakumez aratago, zeintzuk diran arazoak. Askotan kontrasentzak izan daitezke. Osea, askotan, eta hori beti kontutan izan. Eta azkenik, oso importantea ere, LGTB mugimenduarekin hor aliantza oso politak sortu daite. Transexualitatea, homosexualitatea landu behar da. Eta hau ere planteatu behar da, beti dago debate bat, gizonak bai, ez. Nik esango nuke, debatea ez da gizonak bai ala ez, baizik eta debatea da, adibidez LGBT komunidadeak ze paper izan dezakeen, nola eta noiz. Ez? Adibidez, eta da superimportantea. Nik martxan jartzen badut jabekuntza eskola, eta esten badia ordiztiko maginak jabetzen, empoderatzen, movida, oso importantea da, paraleloki, gizonezkoak eta beste batzuk, adibidez, ez, maritxuak, hor badare, ez gainera gizona kategoritatik, adibidez, aniztasun funtzionala ere, aniztasun funtzionala dakaten gizonak, nik ere planteatuko nuke noraino diren gizon, ez badago, ez, gizon txuri eta privilegietatik aparte, beste indarkeria motak bizitzen dituzten, ez? Korputz, zakria duten korputz horiek. Eta hori da intersekzionalitatea, ez? Ulertzea nola diskriminazio guztiak funtzionatzen dute batera eta komplikazio horretan funtzionatzen dute. Orduan, oso importantea da, jabekuntza eskolak nahi duenean noski. Emakumezkoak dira agentzia dutenak, jabekuntza eskolak kudeatzen dutenak, baina ze momentuetan egongo dira irekierak. Ze momentuetan planteatuko diren, eta nola, horregatik zuten noiz eta nola, dialogo horiek edo elkarrizketa horiek edo gerturatzea, izan daiteke herriko gizonei, Osea, izan daiteke, zerbait bai, txuriak eta heteroak eta nahi dutenak, interesa badute, ze momentutan emango diogu hitzaldi bat, edo ze momentuetan egingo dugu irekiera hori, beraiekin ere dialogo hori ahalbideratzeko. Importantena da, beraiek etxea eskudeatzea, zati jakudeatzen dituzte espazio prio bat. Baina bai, diskurtsoarekiko sarrerak izatea. Eta beraien bizitza ere transformatzea. Askotan gertatzen da. Ez hortan garrantzitsua iruditzen zait, ez? Aipatzen dezun hori azkenen, emakumeak die hor lekue hartzen dutenak eta diseinatzen dabiltzenak, baino eragine gizarte guztiarentzako joan behar da. Osea, hor gertatzen dana, eragine izan behar du, inpaktu eduki behar du ondoren gizarte guztien. Eta benetan, ordizin nabaritu behar da, badaula emakume talde bat, lanen nahi dana, empoderatzen nahi dana, indarra hartzen nahi dana, baino ordizin eragine ikusten dana. Eta denengan. Adibidez, superpolita da, jabekuntza eskolak adibidez, indartzen dituan enean, aukera izateko adibidez, kulturan gauzak programatzeko. Zinean, zerkian, irikiera horiek, ez? Eta horretarako, beti, nik nire burua eskaini dut, baina aholkularitzak ere izatea, niri askotan ditzen didate. Josebe, zer egiten dugu, ezagutzen duzu, eta nik beti nola nagoen mila saltxetan, ez? Beti daude gauza batzuk oso potenteak izan daitezkenak, adibide bat okurritzen zait. Tolosan programatu genuen, antzerki bat, Las Punkis tamien lloran. Eta, zoragarri bat, gainera bera bakarri da estenatokian, orduan nahiko merke da, hori ere importantea da. Eta hori programatu genuen herri osorako.
tipak, daka, diskurtio maila bat antzerkian. Jende guztia barrezka. Osea, gainera super irreverentea. Momentu horiek oso importanteak dira. Eta gero, hau ere oso importantea da. Emakumezkoa jabekuntza prozesu bat egiten duten heinean, importantea da, osea, badago puntu deseroso bat. Osea, herrian, gizonezkoek nabarituko dute beraien privilegioak galtzen ari direla. Horregatik da importantea ere, zaintzea komunikazio horiek. Talka zuzena edo konfliktu zuzena sortzeko, beste modu batean esan da. Askotan, feminismoan sartzen diren emakumeak ez dibortziatu egiten dira, ez dakiz zer. Orduan, baina importantea ere, albideratzea zure harreman pertsonalak ere, zure bidea ere jarraitzea, ez? Adibidez, askotan gertatzen da, formatu ditugu, adibidez egin ditugu, jabekuntza prozesuak neska gazteekin, hori oso polita da. Ekarri norbait, edo herrian bertan, hartu identifikatu neskak kaineroak dirana, eta beraiek sortzen dute talde bat, modu horizontalean, bilerak hartu eman hori izan, ikasten dute, eta erakusten dizute pilo bat, nola antolatu, nola egin gauzak, ez? Horrelako prozesuetan, neska gazte asko bizatu duten, aita erekin konfliktuak, ez? Bapat, nola urtu zarenean, ez, eta denok koinatan esaten da bromatan, ez, egu berritan afari horietan. Hasten diala konbertsazio horiek, eta beti, pues, no seke kuña hauek, baina askotan dira maite dugu jendea, ez. Orduan, irikiera horiek, alaba adibidez dago, jabekuntza eskolan, fota, fuego, eta maniak, eta ezakit zer, eta adibidez autodefentsa ikastaroak oso importanteak dira, horrelako gauzetan, noiz bait izatea momentu bat, non, aita, badago gauza bat, zuetorri zaitezke, egingo dugu antzokian, edo egingo dugu barrenan, edo egingo dazaki zer, eta ontara etorri behartzara, ez? Hau dela, eta konpromesu hori eskatu ere beraiei, aizue, puntualki zuentzako bien gauzetara ere, etorri zuen mesederako delako. Bai. Eskeniko jozu garrantzitsua ikusten duzu, azkenen, iken balen badezu, eta bai, emakumeek jabekuntza prozesu bat bizitzen dute, baina hortik kanpoa ez zeu eragiten eta talde itxi bezala sortzen da, orduan benetan etzea ilortzen helburue. Helburue da benetan bai jabekuntza prozesure, baina bai gainontzeko konturatzea zer eta ez ikustea eraso bat bezala. Ze askotan horrela bizi da, ezta? Emakumeen jabekuntza hori eraso bat bezala eta ez. Osea, a ber, niretzako feminismoak daka tesi edo hipotesi oso importante bat. Eta da, botere harremanak orekatzen dituela, eta denon bizitza, hobetu dezakela. Ez bakarrik emakumeena. Bai emakumeek edo gorputz oprimituek ulertzen dugu gure prozesua, baina baita ere, suposatzen duena da, herri bat konturatzea badaudela beste elementu oso garrantzitsuek. Orain adibidez, atera gara krisi superpotente batetik, ez? Eta, krisi potente bat ez, izan da, kolapso bat, zaintza kolapso bat. Ez krisi finantziero bat bestean bezala, baizik eta zaintza kolapso bat, ez? Eta hor bai, emakume zen gizonek konturatu gara gauza batzetaz. Eta da, zer dan benetan esentziala? Ez? Zu izan zitezke piloto bat, edo izan dezakezu horrizi, kriston taberna eta izan, ez, plaza gizona, baina momentuan, zer da benetan garrantzitsua, zeintzuk izan dira lan esentzialak, izan dira zaintzarenak, ez? Orduan, denok gara zaurgarriak, denok gara vulnerableak. Eta gero adibidez niri indarkeria matxista, nik beste gunean zurekin informalki esaten dizu, geroz eta gehiago irakaslea gara biak, ez? Oso kezkatu genago, zetik eskolan, nik arrei dakat, gizon asko, ez diana oaindikan gizonak, dianak umea, ez? Konfliktuatuak daudela, hegemonia maskulino horrekin. Dazkagula mutila asko txikiak direnak, ez dutenak ondo futbola jolasten, totelak direnak, lodiak direnak, betaurrekoak dituztenak, pluma dazkatenak, bortxatuak izan direnak. Orduan, azken finean, gizarteak zer egiten du mutil horiekin? Nahi eta nahi ez, gizonetan bilakatu, ez? Eta igual interesgarria da planteatzea, badagoela beste bide batzuk. Badagoela beste izateko modu batzuk. Eta izateko modu horiek onuragarriak direla denentzako. Adibidez, eta lehiatzen naiz esan dizut pilo bat egiten dut. Guretzako importantea da pornoa lantzen. Sexualitatea esaten dizunean,
dakagun pornografia eredua oso bortitza da. Naturalizatzen ditugu bortxaketak. Gure umeek ez dakate beste pedagogia sexual bat, ez? Eta nik adibidez bideoak eta jartzen dizkiet, eta askotan galdera bat planteatzen diet, esaten diet, zuek pentsatzen duzue gizon batek bortxatu dezakela norbait emakume bat konturatu gabe? Eta azkenean, ez, hausnarketa sakon bat eta gero, beraien erantzuna da baiezko. Konturatzen dira, bai, ez. Orduan, bada superimportantea, jabekuntza eskola bat, zentrala izatea, arazo guzti horiek detektatzeko eta desaktibatzeko. Adibidez, sexualitatea tailerra gainera dira oso politak egin daitezke, eremu oso ezberdinetan, ez? Menopausia dakaten emakumezkoen sexualitatea, gazten sexualitatea, LGTBIQ, ez, sexualitate alternatiboak eta irekiak eta puntu ezberdinetan, ez? Baina hor adibidez, pertsona helduen sexualitateare oso polita da lantzea, ez? Eta beste diskurtsoak mahai gainean jartzea. Eta orduan adibidez, sexualitatearekin, esaten dut nik mutilei esaten ditenean, zuek pentsatzen dezue, zuek zakila ateratzen dezunean emakume bat ja estitatzen denean, eta ez dakazue beste gorputzarekin gerturatzeko beste estrategia batzuk, zuek ez zaizu gustatzen laztantzea edo gorputza sentitzea beste modu batean, edo irekiera hori ematen duzunean ere, hartzen dute, azken binean, benetan feminismoa nire ustez, da zerbait onuragarria gizarte guztiarentzako, botere harremanak pentsatzen dituelako, benetan bizitzan importantea dana zentroan jartzen duelako, zaintza, bizitza bera, gogoratu mundikan hasi garan, emakumezkoa lurra eta gorputza lotzen, eta beraien nortasuna eta bere herria defendatzen inbasioen kontra, baina azken finean kultura originario hori prekoloniala balioan jartzen, ez? Eta hori oso beharrezkoa da, momentu honetan. Herri kultura bat sortu, nun herria kohesionatzen dan. Nun emakumezkoei toki bat ematen zaie, aniztasun horretan, baina nun bestek sentitzen dute, paraleloan, prozesu hori ere egiten ari dela, eta aberasgarria dela. Naiz eta askotan, gogorra eta autokritika hori egin behar da. Baina hori, bai emakumentzako, eta bai gizonetzako. Osea, horrela da. Bai. Bueno, azkenen luzatu geha pixkat, baina nik uste oso aberasgarri izan dela. Guk lanen jarraitu behar dugu, esan izan bezala, iruditzen zait lan handia daukeula ikeko aurretik eta hitza hartzen dizut, zurekin kontatuko dut, proiektu hontan aurrea ikeko, ze iruditzen zait oso beharrezkoa dela. Orduan, jarraituko dugu, jarraituko horremanetan, plazer bat izan da zuri entzutea. Eskerrik asko. Aizu eske, benetan, eta orain, bihotz-bihotzez ilusio asko egiten dit, baina pilo bat, ordizin horrelako prozesu bat martxan jartzea jabekuntza eskola bat. Ni handikan gazte joan nintzen, unibertsitatera ikastea, eta hor, badago planteamentu bat, ni bezalako gorputzek, ze zaila dakagun gure jatorrizko herrietan gure bizitza garatzeko, ez? Eta, pentsatzea jabekuntza eskola bat martxan jarriko dela, benetan da, pentsatzea gorputz askok bizitzeko aukera benetan izango dutela. Bizigarriak izango direla, bizigarriagoa izango dela hor bizia jende askorentzako eta ilusio pilo bat egiten. Pilo. Osea, hemen prest nahi dezuneako. Mila esker, Josebe, mila esker danagatik eta jarraituko duz, ze guaindikan bidea handia dauke horretik ikeko. Bai, hortze hongo gara. Muxu pilo bat. Herriari eta zuri. Agur.